Ni mikilaristi naiz, 27 urte dauzkat eta Bergaratik nator. Bueno, lagunak neri, takit, nik uste diferente ikusiko uste, ez? Kuadrian nahiko itxuta gare, pelotari batu egin dukou, baina atrezuzta, eta bueno, bixokoe ba, beste bizitza bat eruaten dugu, baina hortik kanporan ikuste grupuan garenian da bat gehiago gala. Beti pentsatu dut oso zaila dela bizikletatik bizitzia eta nik uste gauzak normal junda zaila dela bizikletatik bizitza soluzionatzea. Baina, bueno, batez be Frantziara junitzen ean, ba, ikusi neban ia asko zaildu jatela unibertsitatean jarraitzea eta erabaki neban momentuz behintzat eten bat hartzea eta bizikletara bakarrik dedikatzea. Da, bueno, etxian ba, jakuen guztau, saiatu ziren konbentzitzen o jarraitzeko, baina bueno, erak be ulertze zeben, ikuste zeben ere egoeria zein zan eta beti apoio izan dute. Ba, entrenatzeko moduan asko aldatu dut, entrenatzeko modua lehenau grupeta on bat zeukun inguruan, juntatzen ginen profesional asko, eta sekulako suertia zeukun, kalidadezko entrenamentuak egunerokuan itxeko, gainera grupuan. Genden Markel Irizar, Iban Belasko, Amet Txurruka, Imar Zubeldia, Peio Goikoetxea, eta jente pila bat, ez? Eta lehen hau beti grupetan, o geixen bat grupetan, eta azken urtetan bakarri geratu naiz, eta julen daukat, baina, bueno, asko itzen dugu, ba, nik uste azken urtetan asko espezifika hau indo eskuela zela entrenau, eta asko entrenatzen dugu bakarrik, ez? Gustatzen jat, grupuan entrenatzea, eta aldogun guztietan julen da bisok batera irtetzen ga, baina, igual ez, nahiko ginen beste. Niretzat oso berezia da, ikuste duten ean herriko jentia edo gertuko jentia karreretan, ba, azkenean sentitzen duzu hor babes bat, oso importantia, eta bueno, ba, lagunak eta gerturatzen dien ean ba, berezia izaten da. Ez da erresia izaten, ze karrera asko kanpoan izaten die, etxetik urrin, baina aukeria dago nian eta ba, etxekoa gerturatzen dien ean, edo kuadriakoa gerturatzen dien ean, ba, berezia izaten da.